hasiera emango. Usteotik ez bezana bela, badakizue, kostumbre bada bartunde urte askotan, Gernika-Lumo, Lomba-Lumon, hemen osoko bilkura bat eitzie, da albada ekainen barruen. San Pedroko jaize bertoko adirelez, ekainen barruen ere, San Pedroren eurretik, edo gero, akabuko egune, baina, amenda. Bueno, dekusor, gai ordena dano dekusue, 5 puntu, 6. erregude eta kalderak, eta bebai dauzko mozino bi. Hasiera mongotzaku, da betiko lezengo du. 2006ko maiatzaren 25ean izandako batzarrari dagokionako aurrartzen. Honen gainen zer esateko? Hau bat esunatzen da. Bigarren puntua, 2017 urterako ondasun ingiezin gaineko zerga arautzen duen zerga ordenantzaren hasierako onarpena. Hala badagokio. Erabaki proposamenak hauxe dira. Iñaki Gorroño Etxebarrieta jauna Gernika-Lumoko udaleko ogasun eta ondare saileko sinautza arduradunak Tokio ogasunei buruzko abenduaren 16ko 9/2005 foru arauak eta ondasun ingiezin gaineko zergari buruzko maiatzaren 18ko 4/2016 foru arauak ezarritako jarraituz, ondorengo erabakia proposatzen diot udalaren osoko bilkurari. Ondasun ingiezin gaineko zerga arautzen duen ordenantza fiskalaren testu berria hasiera baten onestea, eta era berean tipo zergagarri berriak onestea. Bat zenbaki duen azken hipotestuaren arabera. Tokio ogasunei buruzko 9/2015 foru arauaren 16. artikulua jarraituz, espedientea jendaurrean ikusgai jartzen. 30 eguneko epean, udaletxeko ediktu tabloian eta Bizkaiko Aldizkari Ofizialean iragarkiak argitaratuz, interesatuek ikusteko aukera izan dezaten eta egoki deritzen erreklamazioak aurkezteko. Ordenantza behinetik onetsita dagoela ulertuko delarik, aipatutako epean erreklamaziorik aurkeztu ezean. 2009/2015 foru arauaren 16.3 artikuluak ezartzen duen moduan. Hori da proposamena. La norma foral que regula el impuesto sobre bienes inmuebles y la materia relativa al catastro inmobiliario de Vizcaya es del año 1989, de hace ya más de 27 años. El valor catastral de los inmuebles es la base imponible del impuesto y el caso es que las valoraciones de los inmuebles llevaban sin revisarse más de 40 años en algunos casos, en muchos casos. Esto ha llevado a la Diputación de Vizcaya a la renovación de los valores catastrales de todo el parque inmobiliario y ello ha hecho necesaria una nueva norma foral, tanto para el IBI como para el catastro, que se han aprobado este 18 de mayo. En lo que respecta a Gernika-Lumo, debido a la renovación o actualización, el valor catastral del parque inmobiliario pasa de 269.767.693,99 euros a 964.180.686,97 euros, lo que supone un incremento del 357,41%. Proponemos que no aumente la recaudación total por este impuesto y para ello proponemos bajar los tipos impositivos. Hasta ahora los tipos impositivos, tanto para bienes rústicos como para urbanos, era del 1,03% y ahora en los bienes urbanos se realiza un desglose atendiendo al uso de los mismos, con lo que pasaríamos a tener dos tipos, o sea, de tener dos tipos, rústica y urbana, a tener 5 tipos. General residencial con el 0,24%, comercial 0,42%, industrial 0,8%, otros usos 0,25% y rústica 0,1%. En consecuencia, hay recibos de IBI que aumentan, recibos que bajan y recibos que permanecen igual. En el caso de los inmuebles de uso general residencial, se mantienen o bajan el 53% de los recibos aproximadamente y suben pues, el 47% restante. De un total de 14.551 recibos, la mayoría, 11.000,
435 recibos estarían en la horquilla de más o menos 50 euros. La ordenanza contempla exenciones y bonificaciones. Entre las exenciones, las hay que son obligatorias de carácter rogado y potestativas, destacando entre las últimas los bienes de que sean titulares los centros sanitarios de titularidad pública, los que realicen actividades exclusivamente sociales o bienes cuya cuota sea inferior a 6 euros. Y en lo que a bonificaciones se refiere, desaparece la bonificación a familias numerosas por norma foral. Se incluye una del 95% a bienes rústicos de cooperativas agrarias y explotación comunitaria. Se mantienen las existentes a promotoras inmobiliarias y a viviendas de protección oficial. Y se incluye como potestativa una del 100% a inmuebles en zonas de catástrofes naturales. Bueno, y con todo esto, pues daríamos cumplimiento a la nueva norma foral. Bueno, guk ezetz bozkatuko dugu zuen proposamenari eta azalduko dute apur bat zergaitik, ogasun batzordetan eta azaldu izan dugu, baina azalduko dut osoko bilkura honetan. Kontu da, egite da, Iñakik esan dauena, norma edo arau foral bat dagoela, eta arau foral horrek obligatzen dagoela herri bakoitzean ordenantza bat prestatzea, impuesto hori edo zerga hori zelan kobratuko dan. Eta egia dabe bai, aukeratu dan tipoagaz, rekaudazioa ez da eskora, ez bera joango, mantendu egingo dela. Guk hori bai batzar nagusietan EH Bildutik esan dago hori izan dela motivazio bakarra, PNVek eta PSOEk eduki dabe motivazio bakarra izan dela hori, rekaudazioa mantentzea dagoen moduen, baina ni Gernikara etorri gure dut, eta ordenantza fiskal bat egiten denean politika egiteko aukera dau, politika bada, zergak zelan kobratzen dizen, eta nori kobratzen jako zan gehiago, eta nori gitxi hau, eta politika dinot, espaloiak eta kaliak konpontzie baino, beste gauza honetan egin alda, eta ideologia bertan ikusten da, eta zuk esan duzun moduen, badauz bonifikazio batzuk, eta bonifikazio horren artean batzuk aukerakoak dira, eta aukerakoen artean, haitzatu duzu, katastrofe naturalen pien dauzen eraikin edo lurzoruei, parkatu ingo jakola, edo hobetzi ingo jakola, euneko eunean zerga hori. Baina badauz beste aukerako bonifikazio batzuk, izenak txantxetakoak, adibidez, eguzki energia ekoizteko instalazioak ipintzen da bezan eraikinetan. Hori izen alda ibia bonifikatzeko arrazoi bat. Edo administrazioak martxan ipintzen dauzen etxe hutzak alokairuan ipintzeko programatan parte hartzen dauen pertsonari etxe bizitza horren impuestoa bajatzea. Edo urrun edo zerbitzu urri dekien zentrotik apur bat aparte dauzen etxe bizitzetara, horiek eukitzea bonifikazio bat. Eta ez da gure izen ipini, eta guk hori salatu gendun, hori posible da ipintzie. Eta ez da Gipuzkoako aldundiak asmatu da bezan obaritzek, dire Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSOEk adostutako obaritzak, eta nik ez dakit zergaitik ez da nein. Izen alda, ez talako konpromiso bat hartun gure, gauza horrek kontutan hartuko dizela, edo izen alda, Gernikako udaletxek ez dauela prest energia solarra ekoizten duen etxe bateri obari bat ipintzeko, edo ez dauela prest alokairuan sartzen dizen etxe bizitza hutzak saritzeko, badakigu zer erabakitu zuen, baina ez dakigu zergaitik, eta guretzat konpromisoak hartzeko posizioan zauzie, eta ez duzue konpromisorik hartu gure, eta horrezaitik gure kontrako botoa. En cuanto a las bonificaciones, en el caso de energía solar, el problema es que la normativa no está todavía desarrollada. Y hemos estado en contacto con Eudel, ellos nos han dicho que están estudiando el tema, que lo están desarrollando, y cuando lleguen a una conclusión, pues que se volverán a poner en contacto con nosotros y nos harán una propuesta de cómo poder desarrollarla. Por lo tanto, hasta que esté desarrollada, pues hemos decidido no ponerla, vamos.
Y las viviendas vacías, pues también tienen un problema de aplicación, porque hay que asegurarse de que de verdad están vacías, porque, claro, dentro de la picaresca, y que está muy extendida, pues puedes empadronar, pues yo qué sé, a un primo tuyo en una vivienda vacía, por lo tanto ya no figura como vacía, y no sé, hay un montón de aspectos que habría que controlar y que no es fácil, y por lo tanto, hasta que sepamos que hay que sea relativamente fácil controlar, pues tampoco hemos decidido no incluirlo. Bale, alde batetik, konpromisoak hartzea da eskatzen dana, aldozu jarri eta eguzki energia ekoizten daben eraikineri aplikatuko jake bonifikazio bat behin normatiba garatuta dagoela, punto. Eta hori horrela geratuko litzateke, normatiba hori garatu arte. Eta gero bigarrena, ez dut esan utzi dauzen etxiek. Esan dut, gobernuek, diputazioak eta udalak berak martxan ipintzen da bezan, alokairu babestura sartzen dizen etxe horreri bonifikazio egiteko. Ze etxe utzei egiten jakona da penalizeu, ez bonifika. Nik izatut, alkilerrera doazen etzi. Bueno, ni pensando que diuse que argi dauzela, posturak argi dauz. Baina, asuntoa da energia solarrana, gero denpori dau, eudere beran normatiba egiten debenien, da esan dugu eurek eztabaidatu eta ikerketa sakonaengo deuela, eta izen danien hori posible da sartzi. Hori, bate deko nien etze bideko zenien, bat bizitziko eta beste bat hor, inbertsio moduen edo berane alabile edo zemintzako edo beste gauze baterako. Eta ez dugu alokatzen. Da nik alokatu ze presiotan, zaten bideko zena batatan deude alokatu. Nik hori dekonari eta horra ataten dauenari alokatzeko. Esango neskizio, bueno, normalien batez bestekoa gerniken pixuena alkilerra zenba da. 600, 700, 500 zenba da. Bazuk ataraizu, baina mesede baten goduzu, hor presio amarik merkea bat aten bazu, da orden mongo jatzu bonifikazioa udaletzetik, 150. Ze baten batek, gero badakiu batzu zeire bazten deben, eta alokatziek kosto handizide dekona. Eta, karo, horrek, ez bizitza alokatzeko edo utzi dekona, da alokatzen ataten deuena, esaten badugu, nik 600 nien barik atarako 400 nien. 125 gitxi hau. Bordo dinosu bonifikazioa mongo jatzu. Baina, atara debelako bonifikazioa holan baietz? Ez. Segurze bada, precio de mercado, 600 euros, 700 euros. O no sé quién tiene una vivienda y dice, si sacas en alquiler te vamos a bonificar y vas a pagar mucho menos que los demás, la mitad que los demás, de lo que te corresponde en el IBI. Bien, saco en alquiler, pago menos impuesto al ayuntamiento, ¿no? O a la diputación, en este caso, que es la que recauda. Pero te estoy premiando solamente por sacar al alquiler al precio que hace, 600, 700 euros, yo bonificaría si hicieran a 400, porque así el que tiene que pagar, pues ahorra 200 euros, y eso sí que es importante, que los alquileres sean más baratos en la medida de lo posible. Entonces lo que hay que fomentar son fórmulas para que los alquileres sean más bajos y que todo el mundo pueda acceder a un alquiler y a una vivienda. Hirugarrenez errepikatuko dut, hemen datorrena eudelen rekomendazioan datorrena irakurriko dut. Bonificación para los inmuebles objeto de cesión del programa de vivienda vacía o de intermediación en el mercado de alquiler de vivienda libre o de cualquier otro plan y programa de vivienda autonómico, foral o municipales similares. Ez da eskatzen alkilatzen dauenari obari motie. Programa honetan sartzen danari, baina esan dutena, konpromiso hartzie da eta borondatie da. Jartzie hau ordenantzan, garatuko dizen normatiba gehigarriak garatzen dizenien aplikatzeko. Hori pini alda, konpromiso hori gure badan hartu. Bueno, ez da gure hartu. Vale.
Beak hauen bai bada saritzie, zepsiste bat libre dekonari, alkiler baten atarati. Programa horretan sartu edo beste baten. Programa horretan be presioak altu dire. Gobernuak eitzen dugu intermediario moduen. Horrek, alkiler bajutxua bat izango balitz, borduen hartu lehi erabaki betez, aben, niptot orokorrien leku guztietan, norma moduen esan da foru aldun dizia izango litxe lehenengo esan bideuena, da esango leke. Aben programan dauzenak, horrek alkilerra bajua direlako, honeri, enbizake, 150 edo esentzio totala. Bueno, bosketa ingo du. Bueno, bosketa proposamen honen aldekoak, kontrakoak, hirugarren puntua, Gernika-Lumoko udal azokako barne araudiaren hasierako onarpena. Proposamena da, Gernika-Lumoko udal azokako barne araudia behin-behinean onestea eta akordio hau Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea. Argitaratzen denetik, 30 laneguneko epea ezarriz, alegazioak eta iradokizunak aurkezteko. Ordenantza, behin betik onetsita dagoela ulertuko delarik, aipatutako epean alegazioak edo iradokizunik aurkeztu ezean. Bueno, puntu honetan proposatzen da, onartzi araudi berri hau, barriz edo beto esan da, oin 25 urte onartunekoa, eta oin be inerrin dauena, baina egokitxut edo eguneratuta. Eta besterik. Bai. Nigura neke azaldu, hasiera baten guk ezetzen osateko txegu araudi honeri, eta zeintzu diren guretzako arrazoiak. Lehenengo beste behin, salbuespen batzuk albo batera itxita, normalean jagokon informazioa berandu eltzen jago, eta ezin dugu landu ahal izaten garaiz eta tajuz beste honetan berdin gertatu jago. Eta guretzako oso gai garrantzitsua da merkatuarena, eta badirudi gardentasunaren kontzeptua desberdina dela gobernu honentzako eta guretzako. Informazioa errestea, informazioa jarioa, gardentasun mota bat da. Gardentasuna ez da bakarrik, ez dakit, inspekzio bat pasatzea edo gauza publikatu. Gardentasuna da, posesionari kasu honetan ere informazioa helaraztea. Eta benetan, honetan, beste hainbat kasutan bezala arazo eukizien duguz. Badakigu markatuan arazo juridikoak egon direla, zenbait postuekin, ordenakoekin, eta horregatik be bai presa egon dela araudi hau ateratzeko. Guk eki dugun impresioa prozesuan da, gaztea esaten da moduen, gauzak a todo correr eta azkenean mal egin direla. Zaitik, moten dau informazioa berandu heltzen jakula, adnieketan tramitatu egin behar dela, eta benetako informazio teknikori gu jaso barik, oinarrizkoa bai. Oinarrizkoa informazioa bai, baina benetako informazio teknikori jaso barik, aurrera egon jakola gaur tramitatu izateko osoko bilkura. Hori da guteko egun impresioa. Eta, benetan pena bat da. Seguretzako merkatua eta merkatu inguruko gaiak garrantzia handia dauke. Eta ez dugu ulertzen, bez, segaitik ez dan aprobetsatu, horretako denbora basan, ogasun eta barne araudi batzuk horretatik pasateaz gain, segaitik ez dan aprobetsatu gaia merkataritza mailan pasetako, eta halako ikuspegi oroko estrategiko bat landu ahal izateko.
ez dugu ulertzen. Eta gure asmoa da, alden neurrian, ikuspegi estrategiko horretatik ze gainerago merkatuak garrantzi itzela duko herriarentzat, baina bai eskualderentzat, hori horrela da, eta potentzial itzela duko. Eta horregi begirada sakon bat egitea mereziko lekio. Gero, bebai, araudien agertzen diren baldintzak, zenbait baldintzak gaur egun gure araudian eta beste maila bateko araudietan agertzen diren baldintzekin aberastu zitek esan. Esaterako, euskara arloan. Euskara arloan plegutan bai agertzen dire ohar batzuk, baina araudian ez da agertzen, esaterako. Hor galdu da zeharkako lan bat egiteko aukera. Berdintasunari jagoko da. Oinordekotzak parkatuz ez da nire teknikoa, oinordekotzak eta horre guztik eta zehazten diren atalan, esate baterako, ez da ipatzen izatezko bikoteen kasua. Benetan, buelta sakon bat emoteko aukera da. Eta ez dakit guk ezetz bozkatuko dugu eta eskatzekotan eskatuko genke araudi hau behar bada derrigorrezkoa da tramite asuntoagaitik eta orain aprobatzea, baina alden neurrian eta alden albaitetaginen ostala beraldatzea eskatzeko dugu. Eta horretan parte hartzen. Zuk dinozu prisasen jogule, baina nik ez dut uste hain prisasen jogunik, ze honi 6 hilabete hasi ginen. Duki dugun impresioa. Gero, esto zuela jakin ezer, merkatariz jepez, eta merkatariz je jakinen ganin egon die, eta, inigo besango dugu gure badeu, baina hor maizen egiten da bena, hor trate dabe eta begoña be joaten izen da, oza, que zu epe jakinen ganin egon zarien, dinonik. Eukidugun impresioa, guk horri impresioari jasotzen dugun zelan tramitatzen da ikusiten. Lengua estetik ona. Eta ze informazioa jasotzen dugun, araudian buruz. Gero, merkataritza mailan ni nau, eta ezin dut esan zehazki zetratatu da edo ez. Baina guk esan duguna ez da merkatuaren arazoa kontutan ez da nik euki. Egiten duguna da, hausnarketa orokor bat beharko litzakela merkatuari buruz, merkatuaren etorkizunari buruz eta daukozan potentzialitatei buruz. Eta horretarako prest hori da esango dugu. Eta hau, aukera zan, guk ez dugu jakin, nik ez dugu jakin, horren beste hilabete ibiltzen zinenik hau araudi hau egiten, baina hau izan da, beste hilabete eta kontutan egin egin hau zan aukera hori guztien. Bueno, merkatu guretzeko importante da. Da dakigu, Gernikako merkatu edala, manipitza dut, hiru Araba, Gipuzkoa da Bizkaian, batzuk esango dezez, baina guk arduradun jentieri entzunde, bueno, ez da izan esan onena edo beratzena Gernikakoa dela. Eta horregaitzik, denbori hasi ginen, dartone izan maizu dugu, lehen esan dune, lehen ez, ardiako lehen esan gendune, ingurue, plaza ingurue, ondo imintzeko eta jentek accesible asuntoak eta ondo imintzeko. Eta uste dugu geusek, zuk esan zuen duzuez, a todo correr y mal. Bueno, nosotros creemos que no hemos hecho a todo correr y mal, porque si no lo hubiéramos para hacer mal no traemos las cosas aquí. Respetamos vuestra interpretación o lo que vosotros pensáis y a todo correr y mal no, a buen paso y bien estudiado y bien hablado con los propios comerciantes que están ocupando los puestos del mercado. Que todos, hay que escuchar a todos, es importante, y si les ha escuchado a todos, a ellos,
porque son los que están todos los días allí y llevan muchos de ellos 25 años, entonces conocen bien el mercado. Entonces nosotros queremos potenciar cada día un poquito más el mercado y creemos que correr y mal no hemos hecho. Creemos que hemos hecho a un buen paso y creemos que bien, porque si no, no hubiera estado en este salón de plenos o aquí en Luno para poder aprobar esto. Pero respetamos que vosotros interpretéis de esa manera. Qué pena, lástima. Bueno, si hubiéramos podido, lo hubiéramos mejorado bastante. Proposamen honen aldekoak, kontrakoak, Udal azokako postu finko jabari publikoko emakida lehiaketa publikoaren pleguaren onarpen. Proposamena da, Gernika-Lumoko udal azokan dauden postu finkoa bizitazio publikoaren bitartez jabego emakidan adjudikatzeko espedienteari hasiera ematen. Gernika-Lumoko udal azokako postu finkoen jabari publikoko emakida lehiaketa publikoaren administrazio baldintza partikularren plegua onartzea. Eta bizitazioa Bizkaiko Aldiz Telebizion argitaratzea gutxienez proposamenak aurkezteko ezarritako azkeneko eguna, baino 15 egun arinago. Sektore publikoaren kontratuaren legearen testu bateginaren 149.2 artikuluak jarraiki eta kontratatzaile profilean dela. Hori da proposamena. Bueno, se trata de la adjudicación, bajo régimen de concesión administrativa de los puestos fijos del mercado municipal de Gernika-Lumo. El periodo de vigencia será de 15 años. Se establece un canon concesional para el uso y disfrute de cada puesto de 12.000 euros que se prorrateará durante la vigencia de la concesión por meses, 66,67 euros mes. Y el contrato se adjudicará por procedimiento abierto de libre concurrencia mediante la valoración de varios criterios de adjudicación. Eso es, en resumen, en lo que consiste. Bueno, azkenean araudiarekin lotutako arlo bera da, eta berdin ezetz bukatuko dut. Bueno, euskara, proposamen honen aldekoak, kontrakoak, Kuraneke bakarrik azalpentsu bat botoi buruz. Gu ez gauz ez merkatarien, ez postu jabeen, ez horren kontra. Eskatzen duguna da beste lan egiteko beste modu bat beste ez. Bosgarren puntua, 2015 ekitaldiko toki entitatearen kontu orokorraren onespena hala badagoena. Gai horren inguruan, proposamena da toki erakundaren 2015 ekitaldiko kontu orokorra onestea. Kontu orokorra udalaren kontu orokorrak eta udalaren autonomia erakundeenak osatzen dute. Kulturetxea, euskaltegia, lanbide ekimenak eta kirol patronala. Kontu orokorra behar den bezala, honetzi ostean, 2015 ekitaldiko kontuaren berri emango zaio herri kontuen euskal epaitegiari indarrean dagoen eta aplikagarria den legediak adierazitakoa jarraituz. Hori da proposamena. Bueno, komisioan guztia dago, bosketan gudu, inok ez badu erbarik engure. Proposamen honen aldekoak, kontrakoak, abstentzioak, bi mozio dagoz, EH Bildu
udaltaldeak aurkeztutakoa, bata Mandela Arauak mozioa, inoena, Lehenengo besti ingo du, udalko txana, da gero jo. Barna da, batera etortzia. eta udalkutxakuntzaren likidazioa dela eta beste mozioa. Betiko moduen, eztabaidatzeko eta ostatu alizateko urgentziaz ostatu dira bada. Moduen, eztabaidatzeko eta ostatzeko aldekoa, hau bat ez. Udalkutxakuntza Bueno, nik irakurriko dut mozio hau, eta holan esaten da. 2016ko apirila arte izandako diru bilketaren datuek alarma gorria piztu dute. Orduan, Bizkaiko Foru Ogasunak lehen 4 hilabete hauetan 2,8 gutxiago bildu ditu. 2015ko apirileko datuekin aldaratuz. Iazko garai berean, baino 66,1 milioi gutxiago. Diru bilketaren datu kaskarrak ez dira berriak. 2015ko likidazioen arabera, Bizkaiko Ogasunak 467,5 milioi gutxiago bildu zituen. Ondorioz, Bizkaiko udalek 75,5 milioi itzuli beharko diote aldundiari 2016ko maiatzetik abendu bitartean. Eta justu, une honetan jaso dugu Bizkaiko Lurralde Kontseiluak 2016ko maiatzaren 26an egindako bileraren berri. Bizkaiko Lurralde Kontseiluaren presidentea eta herri administraziorako eta erakunde harremanetarako foru diputatua den Ibone Bengoetxea sinaturiko eskutitzaren arabera 2016ko lehen 4 hileko zerga bilketari buruzko datuak ikusita, ekitaldi horretarako ezarrita zeuden aurreikuspenak betetzea ezinezkoa dela dirudienez. Beraz, erabaki dute honako gomendioa helaraztea Bizkaiko Lurralde Historikoko udalei. Udalei dagokien udal autonomia erabilita, zerga bilketako aurreikuspenen balizko desbideratzeak izan dezaken eragina murrizteko, beharrezkotzat jotzen diren neurriak hartzea beharrezkoa balitz. Beraz, ondorioz, erabaki horren aurrean, Gernika-Lumoko Bildu udal taldeak bere kezka adierazi nahi du. Udalek beren herritarrei eman beharrezko zerbitzu publikoa bermatu baino kolokan jartzen baititu. Eusko Legebiltzarrak onartu berri duen toki erakundei buruzko legearen arabera, Euskal Autonomia Erkidegoko tokiko ogasunen jardunak izan behar duen printzipioen artean kokatzen du finantza nahikotasuna. Hau da, toki ogasunek behar beste baliabide izan beharko dute lege honek, Eusko Legebiltzarraren beste lege batzuek edo lurralde historikoetako foru arauek ematen dizkieten eskumenak gauzatzeko. Toki erakundei buruzko Euskal Legea jasotakoa garatu beharko da, baina bitartean zerga bilketak unan finanziazioan duen eragina ezin da utzi bakarrik udalen ardurapean. 2016ko aurrekontuetan egindako diruzarren aurreikuspenak ez badira bete, zeintzuk izan diren arrazoiak aztertu beharko dira. Konjunturasko gaiez baino haratago joanez, aurreikuspenak baikorregiak 2015ko itxiran aurreikusitakoa baino 6,4 gehiago izan ziren, eta honen ardura Bizkaiko Aldundiarena da. Aldundiak behin eta berriro argudiatzen du udalkuntza arrisku parterakuriko funtsa dela. Horrela bada, partekatu dezagun zerga bilketaren eragina ere. Hau guzti honegatik, EH Bilduren udaltaldeak honako mozioa proposatzen dio Gernika-Lumoko udalbaltzari. Jorratzeko eta hala badako gokio onartu dezan eta Bizkaiko Batzar Nagusiei eta Bizkaiko Foru Aldundiari ondorengoa eskatzeko. Bat, Gernika-Lumoko udalak bere herritarrei eman beharreko zerbitzu publiko guztiak bermatu ahal izateko finantza nahikoa izan behar duela aldarrikatzen du. Bi, Gernika-Lumoko udalak adierazten du zerga bilketa txikioa izateak zerga sistemaren inguruko hausnarketa eskatzen duela eta baita udal finantziazioan, izan dezeken eraginari aurre egiteko konpromiso. Hiru, Gernika-Lumoko udalak Bizkaiko Foru Aldundiari eskatzen dio 2016ko udalkuntzaren likidazioa negatiboa bada, Bizkaiko Ogasunak udalek itzuli beharreko zenbatekoaren 50% bere gain ardezala, gainerako 50% udalek itzuli beharko dutelari. Lau, Bizkaiko Foru Aldundiari eta Bizkaiko Batzar Nagusiei mozio honen berri ematea, eta bost eta azkena, mozioa Gernika-Lumoko udalak dituen bitarteko ezberdinen bitartez jakinaraziko zaie herritarrei. Baula, aurkezten dugun mozioa.
Bueno, horren defensa engo duzu, edo? Bueno, guk uste dugu gaur egun pasetzen ari diren udal arazoak, udal asko arriskuan dagoz, defizita dekie eta herritarren zerbitzuak kolokanez batzuk sarratu egin dire. Beraz, uste dugu diputazio aldetik zerbait laguntza egon behar dela. Eta horregatik eskatzen dugu egoera berezi honetan, gitxienez, diputazioak parte izatea arazoen konponketarako. Bueno, nik laburpen txiki beten got, jentik usten dozkunek ulertzeko zeren ze gaien ganien berbetan gauzen. Udalkutxa zer dan, zerko jakin beste den udalkutxa zer dan. Vamos aquí. El Ayuntamiento de Gernika-Lumo, nosotros, tenemos un presupuesto consolidado para este ejercicio de 18.893.604 euros. ¿De dónde ingresamos esos 18, casi 19 millones? ¿De dónde ingresamos? Pues ingresamos 9.281.320, o sea, el 49,12% de Udalkutxa. Y ahora dices, bueno, Udalkutxa, ¿qué es? Pues, bueno, ese es el ingreso más importante, el de Udalkutxa, y la pregunta es, ¿qué es Udalkutxa? Pues es lo que la Diputación ingresa a los ayuntamientos, a todos, Unguía, Morevieta, Ondarroa, Bermeo, Gernika, a todos, a todo el territorio. ¿Y en qué está basado ese ingreso? Pues ese ingreso está basado en tres cosas fundamentalmente. Número de habitantes, el esfuerzo fiscal y tercero, unidades escolares de primaria, infantil y especiales. Y luego en algunos la dispersión de territorio, paro. El 80% es en el número de habitantes. El 13% es el esfuerzo fiscal y el resto es el 7%. Entonces la Diputación, cuando acabas el ejercicio, te dice la previsión de ingreso para este año es esta. Por tanto, a ti, Gernika, o otro pueblo, a ti por esos tres parámetros, este año te van a corresponder pues 9, 10, 11 millones de euros. Si la recaudación es mayor de la prevista, cuando hagamos la liquidación, a todos los municipios la parte alícuota correspondiente. Pero, si es inferior a la prevista, que es lo que está ocurriendo, ocurrió el año pasado, el anterior, y este también, en los 4 primeros meses, el 2,8%, te dice, pues si recaudo más, te daré más de lo previsto, pero si recaudo menos, me vas a tener que devolver lo que te he dado. Que eso es lo que nos ocurrió el año pasado, que tuvimos que devolver casi 1 millón de euros. Y visto los pasos de los 4 primeros meses, pues estamos en esa línea del 2,8, que veremos a ver si se subsana o no en el camino de aquí a diciembre. Claro, entonces dices, ¿y la Diputación por dónde ingresa? ¿No? Pues de los impuestos directos, el IRPF, el impuesto de sociedades, o los indirectos, que es el IVA, las transmisiones, el juego, el alcohol, los hidrocarburos. Y de ahí, de todo lo que ingresa a Diputación, hay que dividir en 4. Una, el cupo. En virtud del concierto económico con el Gobierno central, pues hay que dar a Madrid lo que se ha negociado. Una cantidad, un porcentaje. Luego, otro porcentaje al Gobierno vasco. Tercero, otro porcentaje para la propia Diputación. Y cuarto, el resto, al resto de ayuntamientos, que es el 56%. Pero se acaba de aprobar una ley municipal el mes de abril en el Parlamento Vasco, donde
según esa ley, los ayuntamientos participarán en el Consejo Vasco de Finanzas. Y entonces, pues nosotros ahora parece que estamos enmendando con esto, con esta moción, enmendando la plana a esa ley, ¿no? No. Yo creo que esto, pues, no es un juego, con todo el respeto. Lo que se habrá que hacer es que el 56% que se reparte a los ayuntamientos, pues posiblemente es poco, yo creo que sí es poco. Y habrá que hablar en ese Consejo Vasco de Finanzas quién representa a los ayuntamientos a través de Eudel o quien fuera. Y tendrá que decir, en vez del 56%, vista la situación delicada que se encuentran la mayoría de los pueblos, porque claro, tú generas unos gastos dando un servicio y resulta que andas mal. Y muchos andan muy mal, la gran mayoría. Pues entonces, las representantes municipales tendrán que hacer fuertes en ese Consejo Vasco de Finanzas, que no sé a partir de dónde esta ley, qué trámites tiene, cuando queda definitivamente aprobada, la del mes de abril, y ahí tendrán que exigir que en vez del 56 sea el 60, 4 puntos más, o 5 más, o 6, o los que fueran necesarios. Entonces, nosotros no le vemos sentido a aprobar esta moción diciendo, no, Diputación, ahora tú, como nos has dicho que ibas a ingresar 100 y has ingresado pues el 2,8% menos de lo que nos has dado, el 50% no te vamos a devolver, gestiónala tú, arréglate como puedas, porque tenemos bastantes problemas. No, si hay una ley que se ha aprobado para subsanar ese tipo de cosas, lo que hay que poner es en marcha esa ley, ya, yo no sé, como he dicho antes, los trámites, qué tiempo llevan, y que para el próximo ejercicio se solventen las cosas, porque nosotros el problema que vamos a tener este año, si es verdad que Diputación ingresa menos, y lo mismo que nosotros, el resto de ayuntamientos, es que vamos a tener que devolver en el siguiente ejercicio, y ahí nos va a mermar económicamente, como nos ha pasado este año, devolviendo casi 1 millón de euros. Pero nosotros no lo hemos sentido aprobar esta moción. Respetamos, pero no lo hemos sentido. ¿Por qué? Porque ahí está la nueva ley municipal, los ayuntamientos estarán en el Consejo Vasco de Finanzas y ahí es donde hay que pelear, y pelear en el buen sentido y conseguir que la financiación a los ayuntamientos, que es la administración más cercana al ciudadano, sea superior. Entonces no vamos a votar a favor de esa moción. Ni mozio honetan gauza bat ikusten dut, ustetan jaztela dala, gitxienez udalak esaten dabela prest dauzela diputazioari ordaintzeko. Bai, dago borondatea ordaintzeko. Bi, uste dut lehen aldiz udalak kontseilu horretan dagozala, orain arte segaitik ez dira egon. Orden, gauza bi oso importantea dira lehenengo mozio hau ulertzeko. Eta dakigunez, udalasko zenbaki gorrizek ez, beste zenbaki koloretakoa dekiez. Beraz, eta ez dugu esan noren erantzuna da, eta noren arrurura izan dan. Ez gara sartuko horretan. Pero nik ikusitxe, eta guk ikusitxe, udalasko zelan dauzen, gitxienez, diputazioak laguntza bat edo eskuzabalagoa izan beharko zala. Bai, digo, nik respetando plantitando zuena, baina hemen dau joko bat, presupuestotik, sarreratatik, foru aldundiek, dino, 56 lurraldeko herrieri. 56. Beza dentzu, hori prebizioa superetan badugu, entrada gehiago badau, amaitzen danin likidazioa egongo dugu, temongo jatzu gehiago. Baina gitxia hau badau, bueltan egon birra dekozu. Hori da oinarteko jokoa. Ze furaldun dize bestekoan sakubet sako sin fondo, esaten dana. Da, ni gerriko errezia defendiduko, baina oinarte urte askotan egon darri legie enbarik, eta aprilien aprobesan. Aprilien 18 edo 15 edo 18. Hor egongo dio udaletxepe bai, hor lortu bida, udaletxieri, 156 barik, gehiago sartzie, eta ia
kompetentziek ondo argi izti zeintzu diren. Ze batzutan etxen dire sortu geuse berrize lagundu 5 urtien da gero zeu geratzen zara, da horrek gero die, horre finantzetiek gatxada. Eta bueno, Gernikako udalak betetan deu, dauen jokoa. Eta horregatxik hau musea guk ez du botako alde. Ze ez dago sentidu dugu guzti. Errespete betxen dugu, esan dena betxe. Monsignoren aldekoak, kontrakoak, Erregu eta galdera, goi? Beste monsignoa, egize. Egize, besti. Mandela arauak. 2015ko abenduaren 17an, presoak tratatzeko oinarrizko arauak onetsi zituen Nazio Batuetako Asanblada Orokorrak, izen simboliko bat emanez, Mandela arauak. Horrela, arautegi hau bultzatu duten estatuek omenaldia egin nahi diote 27 urtez kartzelaratutako preso politikoari eta ostean Hegoafrikako presidentea izan zen Nelson Mandelari, giza eskubideen alde, berdintasuna, demokrazia eta bakearen kulturaren aldeko bere ondarea goraipatuz. Mandela arauak giza eskubideen adierazpen unibertsalaren printzipioak aintzat hartzen ditu, eta kartzela politika esartzeko orduan, presoen giza eskubideak babesteko norabidean, eragin eta balio handia dute. Azpimarratzekoa da, Mandela arauek tortura eta bestelako tratu edo zigorranker gizagabe edo iraingarrien hitzarmena hartzen duela oinarritzat. Izaera unibertsala eta indar imperatibo eta loteslea izatea helburu duten 122 arau hauek ondoko oinarrizko printzipioa esartzen dute. Preso guztiak euren duintasuna eta gizaki bezala duten berezko balioagaitik merezi duten tratamentoa jasoko dute. Horren aritik, kartzela erregimena bideratuta dago kartzela bizitza eta askatasuneko bizitzaren arteko tartea minimora gutxitzera. Adierazten du, horretarako kartzelako baldintzak duinak izan daitezen katalogo bat agertuz. Mandela arauek, besteak beste, presoen osasun tratamendu duin bat jasotzeko eskubidea eta familiarekin harremana mantentzeko eskubidea ere aldarrikatzen dute. Zehazki, 59. arauak zer adierazten du. Posible den neurrian, presoak bere etxetik edo bergizarteratze lekutik gertu egongo dira. Nazio Batuen arauen 44. Agintzen duenez, isolamendua soilik salbuespeneko kasuetan esarriko da. Azken errekurtso gisa, ahalik eta denbora gutxienez eta errebisio independiente baten menpe. Euskal presoen esperientzian ez da horrela suertatzen. Isolamendua sistematikoa bihurtzen da, zigor ohiko eta arrunta da, aplikazio arbitrarioa duena. Isolamenduak presoarengan ondorio psikiko ikaragarriak sortzen ditu. Azken egun hauetan horren testigantza zuzena jasotzen ari gara. Muturreko isolamendu kasuen zerrenda luzea ezagutzen dugu. Arantza Zulueta, Arriet Iragi, Juan Ramón Karasatorre, Aritz Argintzoniz, Juan Carlos Besance, Bitxor Franco, Xavier García Gaztelu, Fernando García, Sebas Lasa, Iker Lima, Ángel López Anta, Aitzol Martuartua, Iker Olabarrieta, Patxi Ruiz, Nerea Bengoa, Irantzu Gaiastegi, Gurutz Agirresarobe, Iker Arakama, Rufino Arriaga, Asier Arsaius, Juan Mari Etxebarri, Garikoitz Etxebarria, Josu Goikoetxea, Roberto Lebrero, Iñigo Vallejo, eta bar, zerrenda luzea da. Beste aldetik, ezaguna da duela aste batzuk Fresnesko espetxean isolamendu gaitik piztutako gatazka eta tentzioa. Horren ondorioz goze greba bateko protesta eragin duena. Nazio Batuek gonbidapen bat luzatzen dute. Nelson Mandelaren nazioarteko eguna, uztailako 28 ospatzen dena, presoen eskubideen aldeko Mandela eguna izan dadin. Gartzelaratze baldintza duinak bultzatzeko eta presoak ere gizartearen parte direla agerian usteko. Hori dela eta udal honek ondoko erabakitzen du. Udal honek bat egiten du Nazio Batuek onetzitako presoak tratatzeko oinarrizko Mandela arauekin. Udal honek Euskal presoei Mandela arauak aplika dakizkien eskatzen du. Besteak beste, gaixo dauden presoek tratu duin bat jasotzeko eskubida eta familiarekin harremana mantentzeko eskubidaren aritik dispertzioarekin amaituz. Udal honek Mandela arauak oinarritzat harturik zigorroiko eta arrunt bezala muturreko isolamenduaren erabilera sistematikoa arbuiatzen du.
Isolamenduak presorengan ondorio psikiko ikaragarriak sortzen dituela kontuan izanik, egoera hau pairatzen duten presoekin elkartasuna adierazten du udal honek. Nazio Batuen gomendio jarraituz, uztailaren 18 presoen eskubideen aldeko Mandela eguna ospakizuna aintzat hartzen dugu. Kartzelaratze baldintza arbitrarioen kontra agertuz eta presoak gizartearen parte ere badirela aldarrikatuz. Gu Monsignor Dinonagaz bat gatoz, eta beraz gure boto aldekoa izango da. Monsignoren aldekoak, hau bat ez ba. Eskairak eta galdera. Bueno, Jonek, eta azalpen txiki bete itxeko, kirol patronatuan esalei eurek organismo autonomoa dalez, eskuteta da bela esalei, ez da? Zeurek telebista ez du dukitzen etxeko da. Esan dutzen, dek esan inbertsioak, kirol patronatuan dau, Maria, Inigo, eta Jon, eta euren bilara egiten debez, saltzeko ze inbertsio edo ze egiten dan, eta zenba jente dabilen bai Santanape edo bestiek, ez da? Arratsaldeon, nahi dugun informazioa transmitidu Gernikarrei, hau da. Gernika-Lumoko Kirol Patronatoa es un organismo autónomo del Ayuntamiento de Gernika-Lumo. El objetivo de este organismo es la promoción deportiva y el desarrollo de la cultura física, así como las prácticas deportivas que ayudan sustancialmente a las personas que lo realizan a mejorar su salud en todos los aspectos, mejorando la calidad de vida. Dekogu zen instalazioak diez, el Polideportivo de Santanape, Urbieta, Maloste, da Fronton Jaialai. Dekogu un presupuestoa para el año 2016 asciende a 2.070.000 euros, de los cuales 1.471.000 euros es aportación directa del Ayuntamiento y los 590.000 euros vienen de las entradas y cuotas que pagan los usuarios. Auda, de cada 20 euros, 5 euros salen de las cuotas y entradas y el resto, los 15 euros, los pone el Ayuntamiento. Usuarios. En Santanape, durante el año 2016, en el Polideportivo Santanape ha habido 5.200 usuarios, de los cuales 4.100 son guerniqueses, siendo el resto de pueblos de la comarca, el 21,15%. Diariamente utilizan las instalaciones de Santanape una media de 1.000 personas al día. El 54% son hombres, el 46% restante mujeres. En Urbieta hay una media de 800 personas de uso habitual, entre 2 y 4 sesiones a la semana. Escuelas y clubes de fútbol y de rugby. En Maloste pasan 140 personas diarias, normalmente básquet federado femenino. En el Jaialai hay 50 niños y adolescentes de la escuela de cesta punta, haciéndolo compatible con otros 15 o 20 actos culturales, musicales, etc. Kursoak emoten direnak, se están ofertando los siguientes cursos: igeriketa, gimnasia, zumba, cardiobox, gimnasia rítmica, aquagym, tai chi, escalada, body pump, yoga, pilates, judo, karate, skate. Y en verano, surf, kayak eta stand-up paddle. Las inversiones que vamos a realizar en 2016 van a ser de 222.000 euros, de los cuales 204.000 euros son para mejorar las instalaciones de Santanape. Las inversiones serán las siguientes: 28 máquinas nuevas de cardio, 23 bicicletas nuevas de spinning, cambiaremos el suelo en la zona de las taquillas y en la zona del pasillo. Además, cambiaremos el suelo del gimnasio. Ahora mismo tenemos 32 máquinas de cardio. Vamos a poner 28 este año, con lo que vamos a cambiar el 87,5%. El resto, el próximo año. Tenemos 49 bicicletas de spinning. Este año renovaremos el 50%. El resto, el próximo año.
En total, este año cambiamos el 65% de la maquinaria y el 35% restante lo haremos en 2017. Concretamente, dentro del 85% de maquinaria que vamos a cambiar están las siguientes: 4 máquinas de remo, 8 cintas de correr, 6 bicicletas elípticas, 2 máquinas step, 2 escaleras, 3 bicis altas, 2 bicis reclinadas y una máquina para persona con discapacidad. Dentro del 50% de las bicicletas que vamos a cambiar, 12 bicicletas son de gimnasio y otras 12 son de spinning. Tenemos planificado hacerlo las 2 semanas que se va a cerrar el mes de agosto. Hori. Vale, mi esker. Uste dut, Jon, gauza bat ez dozula aipatu. Hor, kirol patronatoko diruetan dago partida badala kirol taldeko diru laguntza. Gureko neukea saltxie zelan egiten dan eta hori. Bueno, oraintxe bertan inbertsioi buruz gauz hitz egiten. Bai, Gernikentzako Gernikarrak ikusiko da belez, pues gureko geuke jaki saltxi orain. dekogu normatiba bat, badakizulez, orduen normatiba barru horren barruen, dauz kondizio batzuk, taldia izenbide eitzen duena urte osoan zehar, segun Euskal Herriko kirola badan edo ez, badeko aukerak sartzeko baremoan, eta eitzen dana da talde guztizek urtien zier ematen dugu datuek, da gero datuen horren arabera, da normatiba bat, eta horre torten da aportazioa kirol patronatotik, badakizulez. Bale, orduen, nik aurreko batzarrien proposamen bat egin eban, ze hor, kirol patronatotik diru laguntza batzuk emoten dira talde batzuei, baina bai, udaletik emoten dira beste kirol taldiei. Orduen, guk egin gendun nik egin eban proposamena kirol taldeko eta kirol instalazioko diru guztizek kirol patronatotik pasatzeko. Dinot. Konteste. Egin gendun berbaan, da esan gendun hori gaize izaten dela aurrekontuetan tratedibidan asunto bat. Ze azkenin guk eitzen gune da, guri emotentzkoe erakunde autonomo baten buduen diru bet, eta guko hori dirue, banatzen gu, dekogun normatiba horregaz, eta horrarte heltzen gara. Hori ja beste gaize zeuk esaten zune, aurrekontuetan ipintzeko gai bada. Pero nik galdetzen dodan, adibidez, zesta puntako taldeak, eukiko dez beste jenteak, eukiko dez bere partaideak edo gure dozu moduen, eta kirol patronatotik ez dugu jasotzen dirurik. Jasotzen dugu udaletik. Zesta puntak kirol patronatotik hartzen bai, dugu. pero bai, bizetik. Eta Gernika Saskibaloia ere. Orduen guk eskatzen duguna da kirol taldeko diru guztizek kirol patronatotik. Zalantzarik eta dudarik ez izateko kirol taldeen artean. Horretaz berbain gendun ez? Aurrekontuen asuntoa da. Ez bakarrik aurrekontuen asuntoa bakarrik ez. Bada aurrekontuen asuntoa. Hori da, geuse bat, inigo zuke, geusek eta zalantzari eso. Zalantzari egon beharrik ez dago. Geusek argi bada uzeta zalantzarik. Zuk laugarren kapitulan badeko zuz da egize da. 57.800 euro. Eta dire, buruzako goratzenaz. Zesta punta, bertoko kirola da, 3.000 euro. Esku pelota, da bueno, dana dabiz apuroak da, ez dana dabiz. 11.000 euro, bertoko kirolak, direlako. Gero, saskibaloi, akigu ekipoan undauen, eta zelago biharrizena dek, esan, igazke eskunekin behar 5.000 euro. Gero, futboleko taldiek, Gernika, bakiu zein nibeletan dau, bigarren B mailan, eta gero, esportin be bai. Ze pilo bat gaztetxu dabiez klubek. Eta hor, konbenizio bat egon zan oin urte asko, eta hori konbenizioa guk ez dugu aportu, da jarraitzu du. Eta dirue udaletzetik urtean debelez, diru guztizek, hamedi maire araeran, da handi bestera banandu, ikusten da argi dago, ze moten da, publikoa da olako. Eta hor dauz, betxu,
Uniko udaletzetik etxakoan emoten da rugby. Eta hori kontu nukin begoko du, datorren urtien eukuskusan, baina eukusko dugu, ez da bai datu aurrekontutan da eukusko dugu. Baina saskibaloi lehenengo mailan. Eskupelotakoak urte bi edo iruen, ez da denparak itxizien izen die, kampeonez. Gero, futbolekoak behitxu ze maila deken. Eta hor ze ez da bai da dauz, zenbakizek argi dauz. Da hor dau kontuartzailea, eta ze arrazo da hemen, ez, hau emoten txak. Eta holanda guzti be badakigu asko ez dana, baina neurri be dau. Ze guk, ni petzetan dut, lehenengo enbiduna instalazioak ondo egin. Igezen gondun futbol zelai berrize, kostue handiz esan, kostue dekolako. Baina ondo geratu zen da posi dauz. Eta eurton, esan dugu jonek, esan dugu, 204.000 kirol patronatuan. Zeratxik, horre bizikletak eta aldatu bilako. Da guk emon biduleko Gernikarrari, gehienak Gernikarra dire, 21,2 di albo errezitakoa. Emon bitzako eri, aukerie futbol zelaie ondo egotie, bizikletak ondo egotie, kirolaitzeko, da hori da lehenengo. Eta bigarrena da, gero albaduzu, laguntzakin. Eta algundu neurrizen lagundu itxen dugu. Da benetan beste geuse bat, nik hemen argi itxi dugu dutena da. Ze albotik ukusitxe erreza da, bitxu, Gernik edekoz, hor deko tazto txuet, zema biztalde edeko zen, gaurko egunien, ez da. Gero esango zeleputakoak eta hori. 17.000 ailegetako 56 persona falta dire. Eta bitxu, zelan da behin, kirol arroloan, jonek emondezen datuak, da zuk ondo esetzen dozuz, da Maria pe bai, da gu pe bai, hoi hauetu. Rubikoak lehenengo mailan, saskibaloiko neskak lehenengo mailan, futbolekoak, Gernikakoak, 2B mailan, da ez da bakarrik hor goxen egotie, hortik aparte zenba jentek itzen dugu kirola eta beste taldiek, ez da. Ze, hemen dana ez da primeran egotie. Primeran egotie, ilusinotxu eitzen dugu. Baina niri gehiago gure dutena da, edo guztetan jatena da, gaztiek, bai, genero bizitako gaztiek, neskatxuek eta mutitxuek, kirola itxeko aukerie izetie. Da instalazio onak ukitxie. Da gugen bidugu, aldugun neurrizien hori hobetu eta hobetu urtaro. Eta ni bai gure dute eskertu amendik kiroletako direktibak. Ze, karo, urte guzti giztiz, eta berdinek aurrekontu batzu dekez, da horrek aurrekontuek eurrera eta atiek kostaitzen jake. Ze, karo, bueno, lehen emoten zienduzku honek, ez da €100 bestiek 200 baten da batek, edo, eta erton esan duzku, ez da biela ondo, eta ez da biela moten, morrestu itzen da, baina eurek itzen dugu pilako lagana. Eta eurrera eta eta nik amendik esango dut, hori izaten da, reconocer su labor, benetan, eta animatu jarraitu diziela, ze lan itzela itzen debelako. Da errizek, lantzimin ez du eskertzen, eskertu, bidugu geukazitxe. Horben, amaitzeko negaz, guk diru laguntzak horran jarraituko dozu banatzen batzuk kirol patronatotik eta beste batzuk udaletik, edo hori pentsatuko dozu zer egin laikela, edo... Bueno, esan dutena. Betxugu. Bueno, jabekuz gaibi zabaltzeko, obariak eta kirola. Bakarrik aipamen bat, igual urrengoan idatziz paseo gorretatu guztizek zen nik ezin izan dutan apunte. Uztekin ni jendiak atzera aurrera ibiliko dan bideoetik ikusten da benean, baina estantzien ez dinot jendieri. Bai. Bueno, nik beste gai bateri heldugu lehotzat eta galdera bat eiteko da. Emateu, simple dela galdera, baina ja 3 hilabete dara guz galdera honegaz eta ez daki buelta-bueltaka benetan segertatu zen. Eta da, turismo bulegoko azterketa famatu horretan, ia egon baziren euskaltegiko irakasleak euskara mailan neurtzen edo ez ziren egon.
ze dago akta baten ipintzen dauena azterketa berezi bat egingo zala, eta hori, imposible izatez aparte, gero arduradunak ezaban txarto apuntaniko gauza bat izen zala, eta gero aurreko osoko bilkuran, esan zan, lehenengo froga hori euskeraz egin zala, eta euskaltegiko irakasleek edo maisuek antxe egon zirela euskerako froga hori edo euskerako maila neurtzen. Guk gero jakin dugu, hori behitzete kaletik esan jaku, hori ez dala holan izen. Eta gure du jakin benetan egon ziren edo ez ziren egon. Oso galdera simple, baina baten erantzuteko. Bueno, jakin duten desorrelako zesorrekarriko duzuela. Turismo informatzaileko epai maiburuaren txosten bataka. Da, mesedez irakurri egingo dut jakin daizuen zer dan edo zer datzan gertatu den. 2016ko informatzaile turismokoen lanpoltzan sortutako eztabaida. Euskara euskakizuna eta beste hizkuntzetan arteko ezberdintasuna. Informatzaile turistikoen lanpoltzako oinarrietan agertzen denaren arabera, euskara eskakizuna derrigorra zen parte hartzeko. Hortaz, hizkuntzaren ezagera agiraren bitartez frogatzen zen. Eskaera horriarekin batera auzoa aurkeztu beharko da. Lehenengoa, nortasun agiri nazionalaren fotokopia edo atzerriko lehiakideen kasuan nortasuna eta nazionalitatea egiaztatzen dituen dokumentua. Bigarrena, euskerako hirugarren hizkuntza eskakizuna duela egiaztatzen duen agiriaren fotokopia, edo honen baliokide titulua. Hirugarrena, dagokion titularen fotokopia, batxilergoa edo erdi mailako lanbide heziketa zikloa edo baliokideak. Eta laugarrena, lehiaketa fasean baloratuko diren merituen gaineko agiriak. Bigarren froga, Gernika Lumo eta Urdaibairi buruzko kontsulta bat euskaraz erantzutean zetzan. Froga honetan neurtzen zena Gernika eta Urdaibairi buruzko ezaguera zen. Froga naiz eta euskaraz izan, oinarrietan ezen inon aipatzen euskara maila neurtuko zenik. Ezin zen inor lanpoltzatik kanpo utzi ahozko euskara maila ezuelako betetzen. Euskarazko hirugarren hizkuntza eskakizuna betetzen zuten froga egin zuten guztiak. Ana Urmaetxe Gernika Lumoko langileria zinegotziak epaimahaiburuari eskatu zion lanpoltzako ahozko frogan euskara maila egiaztatzeko, euskaltegiko baten bat etorri behar zuela. Hori dela eta epaimurua euskaltegiko zuzendariakin jarri zen kontaktuan eta bere adostasun osoa jaso zuen. Baina frogaren egunean froga hasi horretik epaimahaiburuari ahaztu egin zitzaion berari gogoratzea egun horretan frogara etorri behar zuela. Hori izan zen egun horretan gertatu zena eta ondorioz ez zen euskaltegiko inor etorri frogara. Bigarren ariketa nahita nahiezko eta baztertzaile izango da lehiakide guztientzat. Gernika Lumo eta Urdaibairi buruzko kontsulta bat euskeraz erantzutean datza. Ariketa egiterakoan Gernika Lumoko turismo bulegoan eskaintzen diren liburuzka turistikoak edo eta Gernika Lumoko web horrean dagoen informazio erabili ahalko da. Ariketa hau bideoz grabatuko da. Ariketa hori gehienez ere 8 puntu arte ebaluatuko da. Kanporatuta geratuko da beraz, gutxienez 4 puntu lortzen ez dituen izan gaia. Beste hizkuntzetarako, hau da ingelesa, frantsesa eta alemana, ezen hizkuntza eskakizun agiririk eskatu. Beraz, hizkuntza eskolako ikasleak etorri ziren beste hizkuntzen ezaguera maila egiaztatzen. Hirugarren ariketan nahita nahiezkoa eta baztertzaile izan da lehiakide guztietan. Lehiakideen ingelesa hizkuntzaren ezaguera hizkuntza eskolako irakasleek egindako ahozko azterketa batekin baloratuko da. Eskatutako maila B2 izango da. Ariketa hau gai edo ez gai baloratuko da. Laugarren ariketa hautazkoa eta ez baztertzaile izango da lehiakide guztientzat. Lehiakideen frantses eta alemanaren hizkuntzaren ezagera, hizkuntza eskolako irakasleek egindako ahozko azterketa batekin baloratuko da. Eskatutako maila B2 izango da.
Laburbilduz, euskara maila agire bitartez egiaztatu zen eta beste hizkuntzen kasuan ezen inongo agirik eskatu. Horregaitik egin ziren ahozko frogak. Administrazio publika sustatutako lan eskaintzen publiko batean, ez dakigu zein punturarte izan alden onargarria euskara maila 2 aldiz frogatu behar izana. Lehenengoz, euskarako 3. hizkuntza eskakizuna duela egiaztatzen duen agirearen fotokopia eta honen beleakide titula eskatuz. Eta bigarrenez, ahozko froga bat eginez. Gernika Lumo 2016ko ekainaren 6an, Amaia García Uriondo, Gernika Lumoko epai mai burua. Ikusten dozuenez, nik nire eskakizuna azterketa horretan euskaltegikoak egotea izan zen. Eta hori izan utxean. Oin, ez da bete? Badakit izango dozuela nire ruedala. Baina eurek dinoan ez, eurek eskatu geneutxoen, ez ziren agertu, baina eurek ikusten dabe, birritan ezin dela eskatu. Alde batetik hizkuntza, 3. hizkuntza eskakizuna betetzen daben titulo bat aurkeztea, eta horrez gain azterketa bat egitea. Beste hizkuntzatan esan horrelako agirik eskatu eta horregaitik egin zen azterketa. Nik aztertu bat, ez gehiago izateko. Ez, nik bai. Ze, jaro, kontu da, ondo dau. Eta azkenien jakin dugu, ez zirela egon. Baina hemen ibili gara, 3 hilabetez, egon ziren edo ez ziren egon, erantzun zuzen bat jaso ezinik. Eta dana da lotuta, ez, lehen Jonek esan dau. Merkatuaren ordenantza jasotzeko eta erabakitzeko 4 egun. Eta inkluso osoko bilkura baten erantzun zuzen bat hartzeko 3 hilabete. Alde batetik dago euskara maila zelan frogatu behar dan, ze garrantzi ematen dautzon zinegotzi batek berbaiten dauen osoko bilkuran, edo antolatzen direnean zerak, azterketak edo danadalakoa. Eta beste bata, ze errespetu dutzo batek herritarrei eta osoko bilkura bati. Ze nik lehengoan erantzun da gauza bat, baina atoan joan da galdetzera ia egon ziren edo ez ziren egon, ja, oin dela hilabi eukiko gendun erantzun zuzena, eta ez du euki, eta eskertzen dut, azkenien, astuiakon bateri eta horrek hauze gertatzen dira, baina, karo, jakini berda, hori gertatzen denean esaten lehengora, ez dire egon, punto. Ez, a ber, nik lehenengo momentutik ez du jakin egon ez direnik. Nik txosten hau eskuetan euki arte, ez du jakin egon ez direnik uli, sentitzen dut. Nik egonaz, eta beti sinestu dut egon direla. Zamen, aipatzen daren mudan nik esan egin eutxean, eta negoziazio maizen ganderan nik horretan gelditu nintzen. Euskarazko frogan, euskaltegikoak egongo zirela. Eta horretan gelditu nintzen, eta baiezkoa esan egin eutxean. Eta nik txosten hau eskuetan euki arte, eta azkenien pleno bat pasatu ondoren eurekin berba egin arte, ez dauzti esan ez zirela egon. Orduan, hilabil garela beragaz? Bai, baina nik egon azpentsure eta sinastute egon direla. Ez da nire agindu bat, nik ez dut hartzen agindu moduan, zer nik ez dut txotegaitzek agindu bian, baina nik horretan gelditu nintzen negoziazio baizen. Eta gainera nik hori betetzeko eskatu neutzian. Eta nik txosten hau eskuetan euki arte, ez dut jakin ez direnik egon. Sinesten dozuen nola ez, edo txartaz hartzen dozuen, edo esatema dozuen, nik edo guk informazioa gordetan gabizenik, Onbe argi dau, paper hori nekoki izan baneu, ez nekela galdera ingo. Txosten hori konpartitu izan bazen du, nik ez neke galdera ingo. Ekainaren zeikoa da. Oxe, eta gaur 30. A ber, bai, baina nik pleno hostin eskatu nautzian. Bueno, nik ez dut ja argi geratu dela. Argi geratu bada, argi dau. Ba, ez gai bat. Argi geratu da. Bueno, apur bate iguale gogoratuko dute aurreko plenoan komente gendun bat, kontu bat, gaizen sartzeko, apur bate ulertzeko galdera hau nundik doan. Aurreko plenoan konsergien lanpoltzari buruz galdetu gendun,
arazoa zan, guk ikusten duen arazoa zan, martxan dagoen lanpoltza bat, 12 pertsona altan deko zen lanpoltza bat, eta bai, sarra izen arren, sarrauak erabilitze gauz udalonetan eta oindala hilegitzi, segaitzik berriztuko zan, dagoenien pertsona bat, jubiletako kontrato erreleboa eskatu da benien, eta langile horreri bere eskubidie uko hitzeiakon lanpoltzatik pertsona bat ez jartziarren lanpostu horretan. Ez da inungo arazorik, oin momentuen kontratu erreleboa eskatu da ben pertsona horreri kontratu erreleboa emoteko eta indarrien dauen lanpoltza bat erabiltzeko. Eta, bertan gure kezkak agertu gendu zen, horretan geratu zen, eta ben gatoz, beste gai bardinen inguruen, beste bi kezka handigaz. Badakigu zuen gaineldu dela informazio bat, eta informazio hori da beste herri bateko kasu bat, Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusisek kasu honen antzekoa dan beste kasu baten emonda bezen bi sententzia. Lehenengo sententzisek esaten du udalitz beteen berdala eta beraz kontrato releboa eskatzen daben langile bateri eskubide hori bermatu behar jakola, eta beraz, honen arabera, pertsona horreri kontrato releboa behar jako indarrin dagoen lanpoltza erabiliz. Eta beste bat, eta gehiago eskatzen dozkuna da, langile horreri ordaindu biharko jako zen kaltiek jarraitzen badugu jagokizon kontrato erreleboa emon barik. Kontratu atzeratzen dan, egun bakoitzeko soldatan euneko, 85 kasuaretan, gure kasuen uste dugu, euneko 75 izango zala, ordaindu biharko jakon kontratu erreleboa emon jakon langile horreri. Ize hile bat da kontratoa emoteko baldintzatan dauena pertsona hori, oso da bete da bela adine kontratu erreleboan eskubide ukitzeko, eta lau hile eskaera hori enbanetik. Ez dugu ulertzen jakine ganera, harin hau argumente gendu zen, zagaitzuko uste gendun kontratu relebori ja emon behar zan, baina jakine egon aldiela ondorio judizialak eta ondorio ekonomiko nahiko garrantzitsuek jarraitzen dan pertsona horreri beran kontratu erreleboa emon barik, eta jakin gureko gain. Hau da partidu atzera, no? Repetición de repetición, ez da? La moviola egoten zen dantzi, atzera dute, repetición. Gaixel, erantzun euko duzu, baina gehiago zeu zer esan gure duzu, ze amene gai batek batean paraskoan ez egoteko. Ze lenguan argi geratu zalez, pentsen niretzako. Gizia argutxu behar bada, bai, zeu zer gizia esan duzunetik aparte gizia esateko irati, baina duzu? Bai. Baina, nik esan gure dutena da bebai, gai hau, gai ze bardine da, baina galderak desberdinek die, eta gai honekiko deko guzun informazioa maiganien desberdina da, orden buelta al partido, nik ez dut uste da nik. Eta, bebai esan gure dut, hori apur bat trampa itxe da, zendik ez dakit zer erantzungo jaten, beraz, aurrez eskatzie, esan behar duten dana esatie, da, berbiek entzie zuzenien, baina, badazpada esango dut... Espazu gure egin ezen, Bai, badazpada. Badazpada esango dut diru hori ez dela arduradunen poltsikoetatik urtengo. Diru hori urtengo da herritarran poltsikotik. Orduen igual ulertzen dut gehiago zeba ez dozkun ardure. Etorri alda kalte ordain bat langile horreri eta diru ez dala eskure poltsikotik urtetan edo ez dugule ulertzen herritarran dirue danona dana, edo ez dakit ez batzago garrantzirik emoten, olako egoera baten aurrien ezer eseitzeko. Eta, errepikatzen dut, ez toztazule esitzeko barriro erantzuten, ezin izango dut barriro defentsa baten erantzuneri, hasi que, hemen itziko dut. Nik ez zute hitzeken duko, nik esan dut, gai barrizien adalez, eta hor, periodiko baten agertu zen, geuse bat, batzean barikuen edo? Bai, barikuen. Da egizi ezabez izienan agertzen zana. Ez, nik ez dekote periodiko informazioa, Ni periodiko nire akurri naben. Baseko zan periodiko hori informazioa, da egizi ezabez izien. Eurreko plenuan, González gai hau, geuse berdine, horregatik esan dut, larri luzetzeko, luzetu behar bada luzetu izen da.
Geixo bat esateko, esan duzu zutanak, batanki. Momentuz bai. Momentuz. Vale, ondo dau. Bueno, Jose Marik esan da belez, jarrai dugu daigun kon el simil, partidugaz jarrituko dugu, beste txanda baten. Jose Marik esan da belez, pasadan barikoen agertu zen prentzan notizi bat, eta hori dela taztela langile hau udaletxe datorri jakun. Eta komente euskun, hori zer dela taztela zerraitik agertu dan, zeberak hori atateko asmorik ez eukala eta inori ez dutxola emon ordenarik horrelako notizirik ataratzeko. Eta gehizen bat, beragaz berbain eta gero, ez hauskun bera prest dauela jarritzeko lanien, irailen bebai, eta lanpostu hori bete arte. Ez dekola arazorik jarraitzeko lanien. Eta kontratu relegokoa konponduko dugule, orduen bere ordezkapena betetzen danien. Baina printzipioz, ez daukola inolako arazorik jarraitzeko lanien. Nik argitu gure dutena da, gure informazioa, eta guk dakarguna ez dela prentsan agertu da notizi baten inguruen, oza, prentsak edo kasetari sekaldoen berak gure daben interpretazioa. Baina ni dinotxutena da, kontratu releboa, zuek esaten dozue, kontratu releboaren eskubidea dekola, bai, baina berak ez euskun, momentu zuko egiten dabela eskubide horreri, jarraituko dabela lanien, lanpostu hori bete arte udaletzik. Orduen langile horrek jarri ban kejie udaletzien eta ondalak itxe arte bintxet erantzunez jakona atzera botako ban. Akordio batera aldu basarie, ze berak beran kontratu releboa inmoteko eskatzen, idatzi bat sartu ban, keja formal bat sartu ban udaletzien eta kasurik ez baiako itzen aurrera jarraitzeko. Eta jakin gureko neke zer dan konponduko dugu kontratu releboana. Base iruditzeaten, okurritzeaten formula bakarra ez da legalanik dakitzetena. Bueno, baina bera kompromiso hartu eban, bera abokatuekin berba egingo dabela eta atzen antzegotako dabela. Bale, eta akordio horren inguren zozer jakin aldugu? Zelan konponduko dan langile bat? Esan dautxutela, bera jarraituko deu lanien, lanpostu hori bete arte. Eta kontratu releboana konponduko dugu, zer da konponduko dugu? Osa, hori da, uko itxe kontratu releboari, oso ondo, langilek uko itzen batzo beran hori, baina gero esan dozun... Ez da hori ez, momentu honetan nuko egiten dut, zola, baina lanpostu hori betetzen danean, berari kontratu releboa emango jako orduan. Ni begon itxen beragaz, zen ni be personalin nago. Daingo eta burbete errekorrido ezein izen zan, da nota batzu dekotez gan eta hemen, horren ganien. En abril del 2013, hace 3 años, se enviaron los datos de este trabajador a Lanbide, junto con los de otros que también podían acogerse al contrato de relevo, en las condiciones que regían entonces, que posteriormente se han endurecido. Bueno, él ha cumplido 61 años a finales de mayo, no sé si fue el 23 o el 25 o el 23 creo, a menos de un mes de que acabara el curso escolar, y entonces no nos parecía a nosotros la mejor fecha para relevar al conserje. Y cuando hablamos con él, él también estaba de acuerdo con nosotros, que tampoco le parecía a él la mejor fecha, justo a falta de menos de un mes. Ya le informamos de que habíamos iniciado los trámites para crear una bolsa de trabajo nueva. La anterior es del 2010, una bolsa en la que además creo que solo hubo prueba teórica y no hubo prueba práctica, pero en cualquier caso, desde el 2010, como decías que estaría un poco envejecida, o no sé pues si la palabra es esa, de la bolsa, hay más gente en paro, más gente necesitada de una oportunidad. De hecho, se han apuntado a esta convocatoria creo que unos 175 personas. Bueno, lo que decía, hablando con él, nos manifestó, como ha dicho Ana, que no tenía ninguna prisa de momento por firmar el contrato de relevo, siempre y cuando contara con el compromiso del ayuntamiento, y lo tiene, de que se le va a hacer el contrato de relevo. Dijo, ahora estamos a punto de acabar el curso, luego vienen vacaciones, y nosotros, como ya le habíamos informado de los trámites, más o menos los plazos que pueden seguir la conformación de esa nueva bolsa de trabajo, dijo, como si es en octubre. Y yo, si tengo el compromiso vuestro de que se me va a hacer el contrato de relevo, voy a hablar inmediatamente con el enlace sindical del LAB y le voy a decir que lo pare todo, porque estoy totalmente de acuerdo con el ayuntamiento.
Y bueno, luego nuestra sorpresa fue que una semana después salió este artículo en un periódico donde, no sé, alguna palabra será verdad, pero vamos, las afirmaciones. El titular dice: obligan al Ayuntamiento de Guernica a formalizar el contrato de relevo de un trabajador. Nadie ha obligado al Ayuntamiento de Guernica a nada. Luego, han pasado más de 23 meses desde que cumpliera 61 años. Ha pasado un mes ahora, un mes pasadito, no 23. Existe una sentencia del Tribunal Superior de Justicia del País Vasco que obliga a la Administración local a formalizar un contrato de relevo. Existe también otro fallo del mismo tribunal que condena al Ayuntamiento y en ningún momento habla de ningún otro pueblo aquí. Por lo tanto, del único pueblo que menciona es el de Guernica. Por lo tanto, hay que entender que todas estas frases van dirigidas al Ayuntamiento de Guernica y cuando habla de empleado, también al único que se menciona, que es el consorte. Y lo que has dicho del 85% y no sé qué. Creo que era Ortuella, ¿verdad? Bueno, pues aquí hacen como que es Guernica y hasta la edad, mal. Y obligan, nadie ha obligado. Y de hecho, él ya le había dicho a su enlace sindical que pare todo porque estaba totalmente de acuerdo con el Ayuntamiento y que no tiene prisa, si es necesario este octubre. Vale. Posten gara langilegaz situazioa konpondu izena, gure lanpoltzan irakurketie aurrekoan bardine da, eta argitzearen albiste horretan dena guzurre dela gu behar gauzela. Osa, dinot, errepikatuko dut ez gatozela albiste horren informazioagaz, inundik inora, albiztieri emonjako entratamientoa, totalmente, doztakite gure eta manipuleta dauen, edo zer dauen, baina efectivamente, berba bat egize bada, Batan bate botago bazen horretatua gara. Edo kasetarizeko zolan txarrein deu. Ni baina otzun ni ados nau, artikulo hori lotxagarriz edo estak izan ditzu dana. Bai. Beste notizi bat ez dan agertu. Prentzan lehenko egunen justo korreozen neurrien egon zan bidegorrizen istripu bat. Ez da jakin dozuen, garaje batetik, zera batek, kotxe batek, bizikleta bat eroan eban. Eta, bueno, barriro gure doko goratu hemen, diru laguntza bat dagoela, bidegorrize konpontzeko. Diru laguntza horretan ez da bakarrik sartzen luzetzie edo zabaltzie, sartzen dire bebai seguridadeko elementuek, sartzen direz seinaliek, eta batzordeetan eskatu izan dugu seinaleak ipintzie, baite garajietan atiek zabaltzen dizenien luminoso bat ipintzie, jakiteko bizikletan datorrena garaje horretatik zeozer urten edo zeozer sartuko dela, eta nik uste dut dirue dauela, diru laguntza hori badauela, badakitz basabiziela proiektu bat moldatzen, lehengo proiektu aldatzeko, eta horrek bere denbora eroango dauela, baina nik uste momentu edala urrengo istripua gertatu horretik horrek eusek atontzeko. Dirue badau, eta proiektuen seinale horrek nun joan behar dizen, eta zeintzu seinaleek eta ipinik edauz. Alde batetik hori, eta gero bestetik, Joan Kaltzadako obrak hasiko dizela, dobintzate proiektuen hartu dela, eta lizitaziora joango dela, bai ikusi dugu, eta horre ia 300.000 euro gastako direla, konto dau, baina bidegorriz ebe badau konpontzeko eta diraguntza dekoz. Eta hirugarren buelta emon da gai berdinari, hau gobernu batzordeko akta batetik jakin dugu. Jakin izen dugu, bai, Joan Kalzada luzetuko dela, aurrekontutan onartu salako hori egingo zala, baina proiektu ez dugu ikusi. Ez dugu ikusi proiektua, ez dugu dukin irigintza batzorde bat berabez proiektu hau aztertzeko, eta ez dakigu proiektu honetan, ia kontutan hartzen diren mugikortasun planien agertzen ziren gomendio batzuk kale horretarako. Eta ez diez be oso gatxak edo oso eskakizun handizek alde batetik, zebrabidie urrengo kalera pasatzie, hau da, Zuaizpe aurrean dagoen zebrabidie, berantza doan kali eta gero jartzie, ze hori arriskutsu da, kotxe danak atzera begira dauzelako kotxe datozen ala ez, eta hori mugikortasun planien da, ustakit irakurri dozuen, edo kaso egiten dutza zuen. Eta gero bebai, aparkalekuek mugitzi ezkerretara, eitxeko zigzag bat,
eta abiadura moteltzeko. Hori bai, mugikortasun planien dator, gomendio gizaz, esaten da kilometro bateko luzera dekon kale baten, abiadura hartzen dela, eta hobeda, lantzien behin txikanentzeko gauzak ipintzi, eta hori oso errez egiten da, diseinu aldatu barik, eta seguramente bizikletak bueltatzeko bueltasua eman da bidegorrire, bizikleta benganien pintetako asmoa ez dela egongo, edo bintzete proiektuen zoritxarrez ez da gertatuko. Bueno, bidegorrizen buruz, ez dakit orain dela itzi okidogunien batzorri informatiboan, behintzat esan neban, bulego teknikoan dauzela proiektua, Mestika-Baso kaleko proiektua amaitzen, eta horregaz batera, dekogun diru laguntzagaz, egingo dugu zati hori, eta orain arte dauen zati zen, seinaletika ipintzea, bueno, igual bai aldugu hartu neurri hori apurtxo betarin jau, baina bai hori onartute dau, eta prez gauz hori ipintzeko, ze falta zan seinaletika, orain dauen zati zen egin behar da, eta hori aurrikusitze dago. Hombre, ya que horrek urten duen plan eskuartzen dauzen gitxenez aipatuko dotaz hiru. Santa Luziakoa, hori Juan Calzadakoa esan duzune, eta gero pavimentazioak. Bueno, en el proyecto de Santa Lucía, que lleva buen ritmo, la gente nos ha pedido, como está todo cerrado, está cercado, unos aproximadamente 16.000 metros cuadrados, que muchos no saben qué se está haciendo ahí. Y claro, hablamos con los técnicos y dijeron que hay que hacer una infografía y enseñarles el proyecto. Las infografías he visto yo hoy, está bien, y mañana se van a colocar, y que el proyecto lleva buen ritmo, y que sobre el 15 de septiembre aproximadamente por ahí estará terminado. Lo único que va a faltar es colocar los árboles, porque no es época, y para que los árboles estén mejor y no se seque ninguno, eso se hará a últimos de octubre o primeros de noviembre, porque los de la empresa nos han dicho que ellos podían colocar en septiembre, pero que corre el riesgo de que esas épocas, si tú haces una plantación, se pueden estropear. Es decir, que sí que la infografía se va a colocar mañana, para que puedan ver allí los propios residentes y cualquiera que quiera ver, que el ritmo de las obras es bueno, y que yo creo que va a quedar un parque bien para poder disfrutar. Luego, con respecto a lo de Juan Calzada, tiene desde la plaza de Saraspe hasta la Cruz Roja, hablamos ya cuando se aprobó, un presupuesto de casi 360.000 euros, 359.632 o algo así. Tiene una longitud de 240 metros. Estamos intentando hacer ya durante mucho tiempo un pueblo para las personas, para que disfruten las personas, no para los coches. Coches necesitamos, pero es más importante que las personas puedan andar, resolviendo problemas de accesibilidad y dando seguridad. Entonces es una calle donde se pone uno una mañana, una hora, y ve la cantidad de gente de todas las edades, desde niños hasta chiches, todo lo que pasa por ahí, muchísima gente, pues a muchas cosas, a la escuela, a la Ikastola, al ambulatorio de compras, hacer gestiones bancarias o de otro tipo, y pasa muchísima gente. Entonces vas a quedar, como dije, todo a la misma altura, el asfalto y las aceras, la acera saliendo de Barra Azul hacia la Cruz Roja, la acera de la izquierda va a tener una anchura de 3 metros y la otra 4 metros. Y ahí sí que se va a notar pues, esa tranquilidad para poder caminar y andar pues, todos. Y se van a resolver esos. Fundamentalmente el gran problema de accesibilidad se resuelve poniendo toda la misma altura. Y luego todo es sistema educativo para nosotros, para todos los ciudadanos.
en coche, andar lo menos posible, pero andar dentro de la zona urbana a unas velocidades que habrá que marcar y limitar, que no se superen los 30. Pues para que sea todo compatible. Personas, bicicletas, motocicletas, todo, pero a unas velocidades que no hay que correr. Luego tenemos también el tema de asfaltados que vamos a resolver, que vamos a hacer, porque eso es un mantenimiento, y el mantenimiento es muy importante, porque según vas dejando al año siguiente se acumulan más y el siguiente más, hay que hacer todos los años una cantidad X, la que se pueda. Entonces vamos a hacer en la calle Juan Calzada, hay un tramo de la Cruz Roja a la calle Uribitarte que está cuarteada, y en la parte de aparcamientos hay muchos agujeros, que es de hace mucho tiempo. Se va a hacer ese tramo. Luego, desde el paso cebra de Correos al paso cebra de la parada del bus, por lo mismo. La zona de Becoibarra, en Becoibarra es grande, pero hay que hacer. Y vamos a hacer desde un poquito antes del Losal, donde está pues ese edificio donde hay un chino grande, de ahí hasta el encuentro con Rentería, con la calle Aldape. En el Camino Real, otro tramo de entre 150 y 200 metros de longitud. Y luego también en Goicoibarra, otro tramo importante. Y eso se va a hacer todo en el mes de julio. Y luego eso que estábamos hablando, que yo os decía, tengo por ahí un dato así igual como curioso del número de habitantes. Como la gente pues seguramente os pregunta a vosotros, igual que a mí, ¿no? Zenbat Nigeria dauz, zenbat rumano dauz, zenbat ez da inongoa dauz, ezta? Betxu, nik gaur eskatu dut ez datuak, eta izizie 17.000 gara, igo nein deu, 16.974, 16.964 personas. Y si miráis, ahí son de, o estamos en Guernica, vivimos de 68 países diferentes. Y de los 5 continentes, europeos, asiáticos, africanos, americanos, de Oceanía, de todas partes. He visto que hay 130 de diferentes países africanos, de Ghana, de Senegal, de muchos sitios. 2 de aquí, 4 de allí, 20, 32, sumas 130. De Estados Unidos y Canadá hay 64, por dar algún dato. Sudamérica, Centroamérica y México hay 503, chinos hay 47, rumanos es la comunidad más grande, 863. En total el 11,59% son de origen extranjero, o sea, son extranjeros que no han nacido aquí. Pero eso de 68 países, y que estamos con 36 más, estaríamos en los 17.000 habitantes. O sea, redondeando se puede decir que en estos momentos Guernica tiene eso, pero siendo exactos 16.964. Este besterik ez zerbada hori. Bai, esango. Hau bai bada egunkari zen ikusi dugun gauza bategaitzik. Esaten noiz, gutun bat ikusi gendun egunkari baten, herritar batena, gernikar batena, kexaz edo urte bete paseute eskaera bateri erantzunez jakola. Uste dugu oso larri ze dela eta oso arduragarri ze, udaletxe batek beran herritar bateri olako tratu emotie, eta jakin gure geunke ia pertsona horreri erantzun baiako behintzet, eta ia ze neurri edo hartuko dean neurririk edo jarraituko dugun herritarrak uste dela oinarrizkoa udaletxe batek edo bertakoa garen okein berduguna dela herritarrari erantzun bat emon bata zen besti izen. Eta pertsona batek prentsara joteko suposatzen dut desesperazio maile altua izango zala, eta ikusitze urte bete paseu dela eskaera bat erantzun barik ulertzen dut. Hori jakitzeko autu bat. Suposatzen dut erantzun emongo zaula, edo egongo zakon. Baina, konteko zutia kasu ezin dan, zen nik irakurri.
Esto es una persona que desde hace no sé cuántos años, unos cuantos años, tiene en concesión una plaza de aparcamiento en Becoibarra. Y después de estos años, no sé cuántos, ha visto una que le parece mejor, también allí en Becoibarra, y ha pedido cambio. Han ido técnicos municipales en su día a mirar y han dicho que no ven razones objetivas para cambiarle. O sea, hasta ahí sé. Luego supongo que le habrán contestado. Hombre, yo supongo que no, por la carta. Eta, bueno, supongo que no bebai, adibidez guk sinoko taldiek 3 eskaera sartu dugu zelako, duela hile nahiko, eta erantzunik ez dugulako jaso. Orduen, zoritzarrez ez da kasu isolatu bat, oza, gauza bat gertatzen dana, eta, bueno, nik personalki uste dut gure kasuen hain larrez ez dela, ze, bueno, guk igual insistentzi maila alto gaukin aldugu, eta beste medio batzuk deko guz udal barruen egonda, baina herritar askori ezak ez euren eskaerak erantzuten. Eta tekniko bat badoa segitzi hau pertsona horreri eskatzen dabela erantzun bat emotie baino. Eta badauz kasu asko, beraz, ez dakite zen neurri hartu behar dien, baina neurrizek hartu behar dela nahiko ageriko iruditzeinat. Normalien gizenak kontestetan da. Ipuzta dut holan dela, idazkazi espada, tekniko batek, zehose teknikoa egoten dire, eta tanetariko futuzek. Eta hori idatzi esan duzune, ipuzta dut argi, betxu, erretxarrari kasu ebizak, horregatxe gauz bonen, erretxarrari kasu ditzeko, da euntzuteko. Baina gut dekuz bai norma batzuk, da normatiba bada hau, eta zuk horre aparkaleko nazen zunean, akudikazioa ditzen zunien. Ez da edozenan, bata handi, besti galien, besti edozenan ez da. Gainek esan dugu moduen, teknikoek esan duzkuen, esan dugu, ez da bela geuse objektiborik aldatzeko. Ze, klaro, nik eukilei bat, eta handi laburtera esaten zuen muzte, zoa bestia hangoa egalekoa, da beste batek, beste bat, da zuk, bestie, hori zen goritze deskontrol bat, ez da. Bateri itximatzazu, bigarrenari imitzazu, eungarrenari be egin bitzazu. Da zuk esazu, eskezue jenterik kasu, egu jenterik itzagu kasu, nik alegin itxe odan eri eitzen. Batan bat igual, zeusik gaitzi paseko txartu. Eta, bueno, da batan bat, ez badot hartun, nik benetan, parka eskez, ze ni horretako nahu, jentiri atendi duteko. Bai, antraskoa, gizionezkoa, da bai kolore bateko eta beste. Da danari alegine egin ondo itxen. Da ni, da, jartzen garen dana. Da alegin dugu gara, oinarte garen dugu. Azkenengo, nik benetan eskertuko netzun erantzuten bazutasun, lehen galdetu dutana, Joan Kaltzadako obra horretan ia kontuten hartuko dizen mugikortasun planaren irizpidiek zebrabide aldatzeko eta aparkalekuek eskumatik eskerrera mugitzeko. Nik pizot hori zikzaka ez dut uste, engo danik, baina erango da linea berdina erandune. Merkurzioan hasi ginen, lehen gendun harrinen paralel arte, horrek komun publikatu zen paralel arte, fase bat. Gero gendun, hortik sarazpen arte. Bigarren fase, da jarraitzuen gendun, da nik uste dut, lehengo argazkiz ikusi, dongo ikusi, daula aldaketa itzela. Eta jentiek hori danok, oin ja astuin jakua putxu ez, harina ez duten gara. Da besti jarraitzuko dugu bardin, da zizakien ez dozen bingo. Oin, paso zebarak eta horrek, nik kontuen teknikoek hartu dagoengo dire. Hori zazune, eureko paso zebra, ara hori mintzie. Zer, hori ikusi bida. Gaur, ikusi, osea, da bilen jentiek esaten zu, hor peligro edau, kenduen bida. Da besti egin, hori bai bat zizakez. Ikusi, adar ikusten dugu proiektua. Zeu eguru duzuen ikusten duzuen. Bueno, beste barik.